Politeknika Txorierriko ikaslea naiz, eta fabrikazio mekanikoko diseinuari naiz ikasten. Pasaden urtean PP egin nuen, beraz 4 urte egongo naiz hemen Txorierrin. Eta bi zikloetan duala egin dut, beraz 2 urteko esperientzia dut enpresetan. Politeknika ikastegiko ikaslea naiz, eta gustora nago zikloa oso praktikoa izan delako. Zikloan proiektuen bidez lan egiten dugu, eta adibidez hau izan da hasieran egin genuen proiektu bat. Proiektu hau hasiera batean diseinatu egin dugu Katia programa, eta ostean fabrikatu egin dugu. 3D inprimagailuan inprimatu ditugu piezak, eta beste batzuk tailerrean fabrikatu ditugu. Unibertsitatearekin konparatuta askoz praktikoagoa izan da, eta enpresara sartzerakoan prestatuagoa sentitu naiz. Irakasleak oso bekoak dira eta lagundu digute asko klasean eta gero lana bilatzen.